Jakob da sare bat, osatzen duguna hainbat enpresa, kooperatiba, elkarte, erakundek, ekonomia sozial eta eraldatzailean lan egiten duguna. Praktikoki ez esan nahi duen horrek, ba, esan nahi du hiru puntu nagusitan ingo dugula lana, ez? Batetikan ekintzaietasun eredu berri bat martxan jartzen edo, zoen artekoakin ez gaude ados. Bestetikan interkooperatibismoa edo esan duguna, ez? Elkar laguntzea, elkar ezagutzea, ze adibidez, gure kasuan, ez? Olatu kopen, badaude webguneak egiten dituzten enpresa edo kooperatiba bat baino gehien. Horrek ez du esan nahi kompetentzia denean, nahi baizik eta elkar elikatu dezaketela eta elkar lagundu eta elkarren gandik ikasi edo proiektuak konpartitu inkluso, ez? Bueno, eta hirugarren helburua da pixkat orain arteko memoria berreskuratu eta gaur egun sortzen nahi dian kooperatibak pixkat bisibilizatzea, ez mugimendu berri hau bistaratzea. Ekonomia eta jendartea aldatu nahi duten egitura ekonomikoen sarea edo multzoa izango litzake. Ez da zerbait konkretua definitu dezakezuna, zu bazara ekonomia sozial eraldatzaileko eragile bat edo zu ez gehiago da egiten dezuna, egunerokoan egiten dezuna, ez? Eta orduan hori ekonomian eta enpresetan, kooperatibetan txertatzea izango litzake helburua, ez? Irabazien banaketa justuago bat egitea, zera egitura horien barrenean. Bat oso garrantzitsua jabetza bera langileen esku egotearena. Mundu mailan erabiltzen den kontzeptua ekonomia sozial eta solidarioa. Solidarioak, bueno, berez badulako, ez, justuagoa izatea, elkarbanatzea eta hainbat kontzeptu hartzen ditu. Baina guk ikusten genuen horre behartzula akzio printzipio bat ere, hau da, solidarioa izan zaitezke, baino ez eraldatzaia, hau da, hurbilekoekin izan zaitezke harreman solidarioa, justuak izan ditzakezu, baina horrek ez du esan nahi egitura hori edo mugimendu hori ekonomia eraldatzeko akzioan dagoenik. Orduan guk esaten nuen, behar dugu hori, ez, ekonomia solidario hori ere guk onartzen dugu positibotzat, baina guazen pauso bat aurreago ematea eta propositiboak izatea eta horregatik eraldatzailea gehitzea. Nik uste dute gure apustua dela alor guztitan eragitea, eta nik uste dut hortako tresna badiala kooperatibak eta guztu nahi dugun sare hau. Bai alor ekonomikoan aipatu dugu ekintzaietza eredu hortan ez dugu sinisten, banaketa orekatuago nahi dugu. Gizartea dagokionez aipatu dut jasangarritasuna, aipatu dut gizarte banaketa justu hortan gizarte orekatuago bat sortuko litzake baita ere. Nik uste dut alor guztitan dula eragina eta bai, badela tresna aldaketa bai sortzeko. Ekonomia sozial eraldatzaileak hartzen ditu ekonomiaren esparru guztiak. Egia da askotan ulertzen dela, lehenengo sektorean igual hobeto ulertzen da ekonomia eraldatzaileena, zergatik lehenengo sektorea erabat porrot eginda dagoelako, kontradizioak askoz handiagoa direlako, eta naiz eta oraindik eredu hegemonikoa izan ekonomia, lehen sektore produktibista bat, ez, oso intentsiboa eta bar, hor ja austura eman da eta hortik atera nahi izan dutenak ja badaramate urte asko teorizatzen eta lanean inkluso nola izan behar duen beste lehen sektore batek, ez, hor bila kanpesinaren bidetik edo iparraldean laborantza ganbararekin eta bar, lana handia egin dute, horregatik igual pausola bat aurreratuagoa doaz, horrek ez du esan nahi lortu dutenik lehen sektorean ere izatea erreferentzia nagusia, baino bai askoz aurreragoa dihoazela planteamenduetan. Lortu beharko genukena da hori, nolabait refleksio horiek edo sektore guztietara eramatea. Guk ez dugu sinisten, orain saltzen duten ekintzaietza ere duertan, ez da inola ere. Eta nola, eraldaketarako tresnak badela kooperatiba, bai horregatik sortu genuen, eta nola eman genuen urratxe, eta nik uste garrantzitsua dela azaltzea zergatik. Gu eginen, bueno, ni gu bibigea, sorgin etxe kooperatiba daukagu, bineska, eta ginen komunikazioen munduan lanean. Eta konturatu ginen, inork ez zigula ez erroparituko, eta ez zeola bide askoz gehiago jorratzeko. Orduan, erabakia argia izan duzen, gu gure aldetik hasi lanean, eta beste esparru batzuk esploratu. Eta beste ekintzaietan mota bat landu gu, guretzat, eta betire sarean, eta ikar lagunduta. Orain bombardeatzen gaituzte, eta da, nola, estatuak eta sistema ekonomikoak ezin duen lana sortu, egiten dutena da ardura pertsonala pasa
jendeari, eta kasu honetan, gaina modu sakonagoan eta zagoan gazteei, ez? Edo sortu zazu zerbaizuk, baina zerekin, edo joan zaitez kanpora ikastera, edo onartu zazu dagoen edo zein lan, ez? Hori da mezua, baina ardura nola baite gazteari pasata, ez? Baina nik esango nukena ardura pasa nahi zute, baina ardura hartu zazuzuk, esan edo, zuk hartu ardura, baina egiteko zuri gustatzen zaizunarekin, egitea gustatuko litzaizukenarekin, etorkizunean izan nahi dezunarekin, saiatu zaitez zure inguruan ikusten dituzun beharrei erantzuteko proiektuak sortzen eta beldurrik izan gabe proiektu horiek ere egitura ekonomikoak izatea, bai izatea kooperatiba bat edo enpresa bat, baina beti ere saiatu beste pertsona batzuekin batera egiten eta ez bakarrik. Hori ere mezu garrantzitsua zen, saltzen den ekintzaietza eredua oso individualista da. Hori da saltzen digutena eta hori da arrisko handienetakoa, bakarrik egotea merkatuan edo hor kanpoan dagoen ze horretan, eta hor hotza handia egiten du eta bai eta arrisko handiak daude. Orduan arrisko horiek ekiditeko proiektu kolektiboak sortu. Inor, norbaitek gogo galdin badu proiektu bat iteko, edo langabezia baldin badu, edo ilusioa baldin badu, animatzeko, galdetzeko, olatuko pekin harremanetan jartzeko inolako arazo gabe, ze hoi beti galditze gara dudakin, edo ba ingo nuke, baino ez beti falta zaigu pixo eta rankia, galdetzeko ingo beldurri gabe, galdetzegatik ez dela ezer galtzen, ez guztiz kontrapoa.